Azken egun hauetan bizi izan ditugun gertakariek argi margostu dute euskal gizartearen bake, askatasun eta demokraziaren nahiaren eta estatuak inposatu nahi digun eskenatoki atzerakoiaren arteko distantzia. Euskal Herriak gatazkaren iraganeko egoera gogor eta bortitzak gainditu eta atzera usteko ahaleginak biderkatzen dituen bitartean, PP-ren gobernuak bere estrategian ito nahi du euskal gizartea. Eta helburu horretan bere esku dituen bitarteko guztiak ari da erabiltzen. Estatuak, Espainiako gobernuak, beraien egiturek oso ondo dakite herri honen etorkizuna euskal gizartearen esku dagoela. Eta era berean oso ondo dakite ere euskal gizartearen borondatea zein den. Horregaitik, ondo dakitelako, Euskal Herria kaltetzeko estrategia indartzen eta iraunkortzen dute. PP-ren gobernua porrot egin duen estatu proiektu baten islada baino ez da, baina bere ezintasunean Euskal Herria gatibu mantendu nahi du. Herri honen demokrazia, bake eta askatasunaren aldeko autua, inposaketa eta errepresioarekin zapustuz. Badakigu estatuan non dagoen. Badakigu ere, herri honen gehiengo sozial eta politikoa non dagoen. Baina ez dakigu guzti honen aurrean noen dagoen Urkullu lehendakaria. Oso kezkagarria da egun hauetan Urkullu lehendakariaren jarrera. Edo eta jarreraz hitz egin baino gehiago, jarrera esaz, desagerpenaz egin beharko genuke. Euskal herritarren eta euskal erakundeen oinarrizko eskubideak modu nabarmenean urratzen eta zapaltzen ari direnean, herritar guztien ordezkaria izan beharko litzatekeena egunetan eskutatuta egotea ez da onargarria. Urkullu ez dago egoeraren larritasunak ordezkari publiko bati exigitzen dion mailan. Formak omen dira bere kezka nagusia. Baina ez dauka inolako arazorik, lau egun beranduago gizartari mezu bakarra Facebooken bidez zuzentzeko. Hori da Urkulluren erantzuna. Ez saiela operazioaren inguruko informaziorik eman, eta eskubideen urraketa, eta estatuaren bortizkeria, eta hiritarron eskubide zibil eta politikoak. Herri honek zeozer gehiago merezi du, euskal gizartea eta guztion oinarrizko eskubideak etengabe urratzen ari baitira. Euskal Herrian eskubideak, borondatea, etorkizuna baldintzatu ukatu nahi ditu estatuak, eta horren aurrean epelkeriarik ez du lekurik izan behar. Egoera honetan batzuen joku bikoitza ez da onargarria. Madril ala Euskal Herria. Herri honen hitza eta borondatearen errespetua ala estatuarekiko menpekotasuna. Ez dago erdibiderik eta bakoitzaren ardura da euskal gizartearen aurrean argi hitz egitea eta herri honentzako duen etorkizun proiektua azaltzea. Gurea mahai gainean dugu. Gure bidea egitea. Herri honen bidea, euskal bidea. Euskal Herritik Euskal Herrira. Gure etorkizuna herritarron hitza eta borondatearen arabera eraikitzeko, askatasunean, erabakitzeko eskubidea gauzatuz. Eta gure buruaren jabe izan da, independentziarako bidea eginez, inoren baimenaren zain egon gabe. Ez gaituzte gure bidetik aterako. Badakigu zer nahi dugun, eta bide horretan antzuak suertatuko dira, estatutik etor daitezkeen neurri errepresibo guztiak. Alferrik dira eta antzuak dira, Guardia Zibila, Audientzia Nazionalak, Fiskalak, Espetxe Politika Kriminalak eta enparauak herri honen etorkizun libre eta burujabea oztopatzeko. Alferrik dabiltza eta badakite. Amaitzeko eta larunbateko mobilizazioaren leloak adierazten duen bezala, euskal gizartearen gehiengo handi batek autua egina dauka. Eta etorkizuna giza eskubideetan, konponbidean eta bakean oinarritzea nahi du eta borondate hori sarri erakutsi du. Beraz, dei egiten diogu euskal gizarteari, larunbatean Donostiako kaleak betetzera bere autua eta borondatea adierazteko.